Ai, Nerea, har dezagun laugarren denboraldiko lehen kafea. Kaixo Nerea! Kaixo, bikote, dena prest denboraldi berrirako? Noski Nerea, aurten ere, bidaia magiko pila bat egingo ditugu, Euskal Herriko txokoak ezagutuko ditugu, eta tailerrera joango gara eskulanak eta bestelakoak egitera. Eta hori ez ezik, herrietara joango gara bertako kondairak ezagutzeko, Zer iruditzen? Oso ondo, baina lotx kafe. Bai, bueno, Nerea, barkatu, baina oso lanpetuta gaude eta utzi egin behar zaitugu. Agur! Bueno, beste kafe bat eskatu beharko dut. Kaixo Nerea, baduzu tarte txiki bat? Kaixo, zoizan, onde esan? Begira, bi atal berri prestatu ditut denboraldi berrirako. Batetik hitz eta pitz, euskarari buruzko lehiaketa bat da, eta euskararekin jolasean arituko gara. Ara, Xabizan, ze divertigarria eta bestea? Eta bestea kantu kontari deitzen da. Euskal Herriko aurren kantu kutxunenak ezagutuko ditugu, eta sorpresatxoren bat edo bestere izango dugu nire autokarabanan. Izugarri interesgarria, Xabizan, zoragarri. Ui, eskerrik asko kafeagatik, gero orainduko dizut, aur! Nerea! Gustatzen nire outfit berria? Itaz, asko, bai? Ba begira, aurten erronkekin eta kutxa misteriotxoarekin jarraituko dut, baina itxura berri bat eman nahi izan diet nire atalei. Oso ondo iraskun. Hori bai, oso lanpetutan abilta, aixoloso zizu kafe hartuko dizut, bai? Urrengo nire kontu, agur? Tira laguno, kafearekin edo kaferik gabe, zuen zein egongo gara denboraldi berriari ekiteko gogoz. Badakizue, betiko lekuan ikusi... Makusi! Tira Nerea, zure kafea nire kontu. Potxetalotx, ikusi, makusin.